Atzerrian bizi diren euskaldunak Euskadira bueltatu dira. Hemen Donostian, Euskal Gizataldeen 5. mundu batzarrera etorri dira 3 egunez. Euskaldun guzti hauek Euskadiren enbasadore dira eta orain, terrorismorik gabe, herri honen benetazko irudia zabal dezakete. Urtetan zehar, Euskaldunak etaren bidez izan gara ezagunak. Gaur, amesgaizto hau amaitzen ari da. Behingoz, Euskadin elkarbizitza demokratiko bat ezartzeko pres gaude. Errespetuan eta elkartasunean oinarritutako elkarbizitza. Eta hau, denon lana izan behar da, baita kanpoan bizi zarten Euskaldunena ere. Biltzar honek atzerriko euskaldunen egoera aztertzeko eta sakontzeko balioko du, beren eskaerak eta premiak aztertzeko alegia.